Azken batean, ideia zentzuzkoa zen, eta hanka altzatu behar zuen ingenieriarena askoz larriagoa iruditu zitzaion oepean krokodiloa edukitzea baino. JJk medikuaren ordutegia kontsultatu zuen, Bizkorregi sendagilea. Goizeko 11ak 5 gutxietatik 11ak eta 25 arte. Ederki, baimena eskatuko zuen lanean, sukurtsal hartan zeramatzan urteetan. Inoiz ez zuen baimenik eskatu, eta zuzendariak ez zion eragozpenik jarriko. Baimen ezkenator, goizean irten beharra daukat eta medikua gana joan nahi nuke. Gaizorik alzaude, Juanjo? Uste dut anginak ditudala, esan zuen berak zigarroa piztearekin batera. Eta ez aldizu kalterik egiten tabakoak? Tabakoak? Bai. Eta naskak einuz bota zuen zigarroa lurrera. Mesedez, Juan Jose, zertarako dira utzontziak? Eulalia Andrea sartu berria zen eta gaitzespena adierazten zuten haren begiek. JJk zigarroa lurretik jaso, urduri, eta utzontziaren kontra zanpatu zuen. Tira, Juanjo, zoaz lehenbailen medikua gana. Egia esan, zure oinetik aterata ikusten zaitut, antibiotiko batzuk hartu eta kitxo. Eta hori esatean, zuzendariak aterantz begiratu zuen elkarrizketa amaitua zela adierazteko. Eulalia Andreak zuzendariaren mahai gainean paper batzuk utzi, eta JJren atzetik joan zen besteak zeuden bulegora. Ile hori bat duzu atzetik, Juan Jose, esan zio maleziaz, paparretik ari izpitzo bat kentzen ziolarik.